ahotsa.info. Guretzat, 21. mendean, Euskal Herriaren zat, alternatiba bakar-bakarra independentzia da. Euskal Herriaren eguna ospatzeko, denok elkarturik erakusteko mundu osoari gure herria oso bizirik eta kementsu dagoela, eta gure buruaren jabe izan nahi dugula. Euskal Herriak bere tokia nahi duela munduko herri guztien artean. Zorionak! Hemen jaiotakoak izan, zein kanpokoak izan, sentsibilitate politiko batekoak izan, zein bestekoak izan. Ez, independentzia ez da abertzaleon ametsutsa. Independentzia ez da abertzaleontzako soilik egindako proiektu politikoa. Independentzia Euskal Herri osoarentzako da alternatibarik onena. Independentzia Euskal Herritar guztientzako etorkizun demokratikoago eta justuago bat lortzeko aukera da. Jaioterrietatik eta identitate nazionalitatetik haratago, elkartasunean, justizia sozialean, demokrazia parte hartzailean eta aniztasunean oinarritutako Euskal Herria nahi duten herritar guztiek dute tokia guk planteatzen dugun independentismoan. Euskal Herria dibertsitate handiko lekua da eta dibertsitate horretan oinarrituta denon artean eraikiko dugu Euskal Errepublika independentea. Eraipekuima! Euskal Herritamaka, mare tepa kumentza marakayakana, ikun kuwashi, ritaman kuarejika, tanatzeta yumi awadawaka. Kukama herriaren zeme bat naiz ni, Peruko Amazoniako jatorrizko herri bada nirea. Askastasun esateko deko guitz bat. Hau da, tzaua, libre, arima, bizirik dagoenaren itzala. Hori da tzaua. Horregatik guk ukamok ez dugu independentziak eskatzen. Zuek bezala, guk tzaua eskatzen dugu. Tzaua kakiri, bizitza libre bat, eran kakiri, bizitza on bat, gora Euskal Herri librea! Ahotsa.info.